Ongi etorri, herri irratiko entzule. Ongi etorriak Eusko Ikaskuntzak astero egiten dituen saio hauetariko bat ere. Garai honetan sagardoari buruz hitz egitea bekatua baino ja obligazio bat da, behar bat da sagardoaren garaian gaudelako eta gaur beraz horretaz egingo dizuegu. Izan ere, jakin badakigu sagardoa, edota sagarraren nago, edo sagartia, sagarrondoak, azken zinean gure artean aspalditik daudela, baina eta sagardogintza nola sortzen da, zein txokotan, horretaz hitz egingo dizuegu gaur, bi gonbidaturekin. Erdineko kolare tozabiatik, Hernaniko kolare kofradiatik, Imanol Larretxea gurekin da, ongi etorri, Imanol, eta bestetik, Zelaia Zagarrotik, diogu, Jose Antonio Gaintzerain, ongi etorri gaztuk ere, Jose Antonio. Egun ondo eskerrik asko. Sagardogintza, sagardoa, noski, lehenengo galdera. Sagardoaren mundu honetan ibiltzeko, sagarra eta sagardoa azkentzinen gustatu behar, eta, henikera den? Horreneko uste dut sagarra behar dugula, eta sagarrarekin erreatzen muztuaren ondoren nion, sagarroa gustatzen duten konsumidora zerbiarria. Imanol? Jose Antonio zen duna, bere sumeiten ere sagarra biharra sagarra egiteko. Lehen, tamaini ere bai. Bueno, sagardogintza eta sagardotegiak hori da gure gaia gaur. Sagardoaren fenomenoa azken zinean. Nola ikusten dutute gaur egungo sagardoaren itxura? Bueno, sagardoaren itxura? Alegia, bizi iraupena, garai bateko sagardogintza eta sagardotegiekin alderatuta, norentzari gara evoluzionan? Bueno, aurreneko esan duzu genuke sagardua beti existitu gala. Zala Euskal erai bat, izatezan basarritan, hortzutan ondoren nion, basarretetik hasi izan saltzen, zetik kanpoa. Gaur momentu enten, labi sagardua Euskal Herri erai bat oso iztumetua dago, Euskal Herri kanpoa dago asko iztumetua dago, aurrera dira, nik uste, torkizun hondik erai bat dala, batetik alkohol biziko erai bat, bestetik agradablik ateko badakien, garraiak entzeko, gaur gauden alkoholaz asko batiekin, gauden zerekin, zagarriak etorkizun hondik erai bat uste. Imanol, zuk nola ikusten duzu? Nik Jose Antonio baino azkutze gazteo, bai? Eta, noski, Jose Antonio da sagardo egintzaria. Eta ni denbotian sagardo erantzaria. Eta nire ustez sagardoak eta sagardotegiko oituerak arruntien gure gazte denbotikan unuz arrunt desberdinak direna. Beste erabateko jendia izintzan, beste erabatea, beste salketa bat zaten zan, ordu bizaten zan, geina basoka eta gerostikan sagardoak gauza beraz egiten du, baina nizugan desberdintasun hon bitia dira, izatu erentik sagardotean, kusen esan du bezala, lehen basarri guztik, lekuristan sagardu daten zan, ez basarretan, kalien ere, bai, zeratik, kalien oten zan jendia, basaretako alabao, semea, herria jetxia, eta orduan, bekuratuak, itentzuten, usteko sagardua, etxeentzako, eta sagarduetan, eragilea, oain dala 50 urte arte, 20 urte arte, eragile baka izaten zen, gero herrin eganin sagardua. Ize dugu, garai bateko eta gaur eguneko diferentzia horietaz barrurago, baina sartu gaitezen sagardogintza horretan, orain sagardo hartzeko garaian gaude, baina honek atzikitan prozesu luze bat daka, zuen kasuan, Jose Antonio, zelaian nola aritzen zarete? Urrian aztegera sagardu nuen, urrian azaruen, hogotxo zen, aztegera sagardu nuen, sagarra eritzen denun aztegera, ez dago lehenu azteik, orduan azaruan itzen da zagardua, usteka jo bakizu, bere prozesua badauka, daukan azukri alkoholion bihurtu behar du, hor badago, 2 hilabeteko irekiteko lan bat indiaduna behar, garen ondoren nuen, ja huitzen nuen, zagardua ja egoten da eateko mun. Orduan,
aztegea osailien, izka bat jendiai daztaketa bat ikon, zagarduekin, normalmente apilan azken arte dago zagarduan daztaketoi zagarrotekan. Oira pixka bat zagarduan prozesua. Oira nahikeko, aurreneko ditu bazarritarak, zagar aldatzen dune, eta ondorenien gu gaude. Eta gu ondorenien daude, konsumidoriak ja azkeneko bukaera ematen diruna. Zuek uste ditute, afektazio da bentzat, jendearen aletikan begien, ikusten zaiola zagardoari. Egan bat. Hor dagona da, fenomeno sozial bat izan duen. Zergatik, nola izan duen bezala, oin dala urte batzuk, berroi urte, zagarduekin zagon kostumere batzuk. Gaur asko kandidatu dira, hoi pixka bat zagardu zali egin du lan bat, jo sozialmente, sozialik eskatu du beste azkeneko zehau, da momentu enten dago zagarduen ingurun uste dagoela giron bat, oso giron bat, nik uste horri fuertzan dugula, eta hori ondo guzteko zagarro zalien izkutan dago. Zate, gauza gondik egin nien, ondo atratzen da. Nik uste azkeneko urtionetan garri ikusi dela zagarro zaliak niela guztekin ditula zagardua eta zagarduen inguruen gauza gondo maten, oan dugu lan asko dengo handiara, sekulo ez da bukatzen gauza gondekeko, baina momentu enten dituen bezala gauza askutzen ezke azkeneko utamarrotu enten eman duen buelta zagarduak eta zagarduen inguruen, nik uste aurrera didade segituko dela. Hor gertatu gana da zagardo zaliek, dituenek bazarretatik atoz, eta bazarretan itezen zagarduak, ondoren nian hoik konbertitu dira zagardo zale profesionalak. Orduan, nik uste dut zagardo zalia asko prepatu dela, da inalekin ditula, da oain aurrea dira hoik danut usteko eta gozazkitzen eko horrazetik, eman duen evoluzioa zagardua zan pixka bat privatua bezala zagardoetan, hoi hauzin da, nik uste hobeako, batzuk, badaude hor, beha bakarri dibitzezia jende zarrotetan, pixka bat publiko guztia iaki egirigitzea pixka bat horre hondu dira diskusio batzuk, baina nik uste, metzeret egiten duela zagardua zabaltzeko, da haren ondorenean, evoluzio hondik eman du, bai hazi botileekin, bai zagarran zelezio batekin, botilean kamilioan emizan detena, jo bodegak asko zobeto jetatu dira, da ondorenean, oin azkeneko zehontan, bai etiketaldetik konsumidoria informazio matemateko, jo dabilen jendian zarokita gure jendi horren portaera asko zoia gaztonek urtiontan, hori normala da, zertik zagarduan evoluzio horre jende guztia pixka bat zertan ezakila arrimatu zen zarokita, gu eskauen oso ondo bertatu jendi ganartzeko, da haren ondorenean, poliki, gauza gondituen jendia, eta gaur guztet, itzaila eskela oso luzea dira, da baita den ezo diskutibilitzen da, nola jundien, ne aldetik, uste dut, zagarduak etorkizun ondila dekala, eta jo pixka bat ikusi eta zagarroteetan, jende gazte asko baida zagarroteetan jartzen lanien, horretako martxarten, horrek etorkizun ondila dekala. Deskriptzio oso zabala eta egin dugu, Santo Nua, baina dena genzuk epatu duzu terminoa, horretak izte egin egin duen, fenomeno soziala, ala ikusten duzute, zuek ere? Bai, azteko guk pentsaskut iztekin, baina soziala esan duten nien, nik uste dut, zagarreteak auste dula pixka bat, urte guztin sozialmente dagon afaita o launartzeko zoi, eta zu zagarrote batean jun, gaztaz esan aztea, goi guztin, nahi duzun guztiak egin zerkartu egiten egizetera. Horrek, pixka bat ikustera, jendia ja, falta dula alkarrizketoi sozialmenteko zoi, zagarroten egin uste da, hor ikustera giro bat ono oten dela. Jo, askotan, kanpoko jende itortzenak, ezin duna sinistu da, zuk ordainketa batekin, niku ean laikezuna, eta bukaeran ikusten esan dira, latzaiaren ateratzen, beak ean diaren du, latzaite da. Eta hoi, Euskal Herratuko da, oso zali izango litzake kontrolatzea. Hoi, kanpoetik etortzen jendiak, ikaragarri txokatzen dio, eziketoi eta jendien komportamentu hoi. Horrek, sozialmente esan nahi du, badagola jendia, oso
ez dakit nola esan, edukazioa hundiatekin, behar, organizeta bat bukaera ningenien, bitartien nahi duen ustegian naikela, iruz izan genien, ja, nahikoa dula, ez tala pasatzen. Horrek, asko esaten du Euskal Herria bezala, Euskaldun bezala, badalkoa kultura aldetik, maila bat ona. Hori barderatuta gian dagoela, dena den hori ere ez da beti gertatu ez, horren dela urte batzuk, egoera okerrago batean ez, edo okerrago batekin aurkitu ziren. Horre esan dutena, sozialmente gauta hundiak izan duzan, ez garrez izatetik zarroteiak zundiak ariturik, da, bueno, horre, gero jendiei, askotan, pixka bat, Gipuzkoak dikuratortzea jendi hori beste informe bat, o beste txar bat azaldu zailo, erakutzi zailo eta horrekorri da pixka bat ekin gozik pixka bat, eta da hor, peliki, zagarro zaino lanakin, da jendien eziketakin, ja gaur hobeto dikua. Eta nintzen aurre bidare ondo jungo dala. Zergatik gan, bueno, eman zaskaten informeako pixka bat akutzi zailuten abe, ez pensando oso bilatzen abenio, gaur buelta honik emendo. Bueno, jarraitu dezagun beraz, sagarro gintzari buruzitza egiten, eta egin dezagun alderapen hori, kontrajarri hori, gare bateko sagardo gintza, sagarrotegiak eta gaur egun goak, Imanol, ari zinen aipatzen ez bakarrikan baserri ingurunetan, baizik eta baita ere, herriga juten zidala, herriko kaskora eta kaleetan ere giritzen zidala hor basoekin. Bai, nik, Kusantonio gaiz erraniko izan, herria, gaina lehen esan dut, herri baino askotzez gaztia bada. Eta, Kusantonio, zagardo egintzaria beti izan dut da. Gurazua, behaituna, eta bena. Baina, Kusantonio izan, askotikan kanpoa, erranedikan kilometrote herri hola bizita bere zagarrote jarran, aldaukak. Eta, ni goazen naiz, gu gazti eginela, orduan, izaten zan, adibidez, erranin, Tamborro bat, ditxeten Jose Kiskilio. Jose Zagarra Kiskilio zuen gaitzen, eta arek egiten zuen, tamborra jozen zuen, eta gero bere deia esaten zuen, asira, sardua, zozperria, buskandonian, goxentinon batzuea, bizaten zuen, zerretan izaten zuen, zazpiertotzio, behatze amazkarrotei. Eta orduan, izaten zan, pitinat desberdinak, ordu jendiak, guten zan sarroti eta lantirata, errani izan dudaleti, herri industriala, eta orduan, lantiratatzea txaleko zeitan bai kunduzio digan, bai papeleatik digan, bai amileritik digan, eta horrekin ikusten, eta orduan, asuntzuten bere mokal tiki bat, eta hori bizkatekin, eta botatzea sarrotei da. Eta izatetzen, prejo asketa, uiztetan sarrotei da, o bai, o bolutan, o bai tokan, o bai, olako, ikiten, eta orduan, bakallo pikimatek hartzen zuten, eta jatzuten txapagainan, bakallo erretzen zuten, eta bosto, serio, bost iran, o txanden izanat tokan, o ronda hartzen zuten, eta hori zaten herriko festa, eta gero gaina ere, eraniko jendia bertan taldean bizitzenak, orduan, dezen niri, alaba iri, guarriko otorduko garaidian, txarro bat egin, bihatzen zuzaizu, ekatan, etikan, arrazunea gana, eta gazten, okunai rekondonea aki, esunea, okunai goruzpin, ekatan, base litra sarro, eta hola zitezen, eta nik, guatzen nahi, ardu daten genuen, eta ipasan joanetan, eta ego harritan daula, hori, Eraia bakarritzeko sagardua. Eta sagardua du gauza bat gainea, nipeki esaten. Sagardua bingere ez du mozkortzen. Sagardua retikan gora ematen du inkitiko dugu eta jolastiko dugu eta moreana. Hanka pitin bat olakoa pitin dira, baina ez, bingere sagardua ez ez buru edatzen. Izaten da gero, nasketetan, ate handikan eta gero Kuba Libre, olako bat bosto, zeatzen zuten, ordu baina sagardua, ni sagardikan atera, behin ez agartikan mozkora. Ikitiko guer baita, bertzantatu guer, baina mozkoruka, behin ere. Berri oste duzu, Jose Antonio? Bueno, azteko, ezagun nuke, honek esan du nion, baina, zagarro zitu bernanin, zagarru bat, erreitan barrun zion. Claro, orduan, gara jeitazin ez da, tokatu nahi zardezik, eta gaur ez zinizku ez dauen gauzuik ez da. Da gero, tabernak ez dauen, noen bezala. Orduan, tabernak bezala, zarrotek jazien. Normala da, zagarru baean biarri zatia. Da gero, diru aldetik egon aldien, nik esan zuten ez, nik genez alaitorrea, bino, justu izan ari izan, eta zardu egon diatzen, erai bat, pixka bat, zendio miskuta laitezana, eta horretan laundu dio idan zehatzeko. Eta zenetena, beste erai asko zaudela gara, jartan, zardu da nire zen. Zuen kasuan, Hernaniko Tomareko fradia sortu, laro gehieta mazeian sortzen da, Imanol zein helbururekin, edo zagardoari beste... Gure helburu estan, hau
hau lortu zanean, egin du nire montatu zanean, dudantan, adibidez, lehenko oitura zarrak, eta lehenko toare zarrak, eta lehenko argazki zarrak, eta hori denak bildu, eta lehenko holan egiten zian ontsi zarrak, eta hori denak museo bat bezala egin. Baina baki sekatatzen dan, hori hiru asko gustatzen da, eta bakizu bihar dizu, dituzio laguntza, udolan laguntza, eta bestela ezin da egin. Aila, batzen batek adibidez, bat aizkinik hemen, arrakizar batzuk eta area junta eta harri, eta nire bat zaizut hemen ontsi batzuk eta hola pixkena, baina pixkena, eta nire izan egin behar dutela, o egin behar dela, eta izenek handuta, baina egin behar dela Euskal Herrin, eta konkretoki gobernanin, aspiraren, hori kaiskua, hori gara museo bat, eta adierazi, oaingo gaztezen direi, orduan nola itentan sardua, eta ze eta itentan, eta ze nola bitzentan, eta gauze dena, adibidez, beste herritan dauden bezala, beste errota gainean, badaude beste herri batean bauzko ze erroteak dutzuko jendia, eta prozesu dena, nire ez dara galdu dira, eta egin dira, jaso, gure aurrekuak nola bolatzen ziren ikusteko. Bai, ondoren goek ere jakin dezaten, Zeraren, zerratikan, urnietatik astigarragarako bitarte horretan egarnani hor zentroan egonik ingurume horretan sagartu dinta? Bueno, hoi, aurreneko zein garai bat egatu genuen Gipuzkoa guztien zaudela eta arropele garri guztietan. Ino gero, zagarduan gehi izan dizanion, garen undoren nien, pizkabat astegaragar, nani, urnitan, doain, zurgin, hor ondua pizkabat mutuan gauza ez da. Orduan, oain ditzen bezala, bekarri daude zagarrotu egiten. Bueno, hori izan ezke, beti izan dula ezatute zagardua itxasondua miardu izan, onmaitzeko, itxasonduan egin duruen, hain giro bat egin du behinen, gero kapital egin dakal, horrek asko zen egin pizkabat zuk zagarrotu bat irikizeko aragien. Zuma eta jende gehiago dago, bai zartzeko eta dano errozak, eta oain ja zartzeko de, nire jakutezean, nire gara igatzen mundua megara zartzezen duen. Garratartu eta pizka bat ondua, eta gure bat onain da inen, pizka bat imenukera da badaude. Eno, gudienak, amarratatik zartzi sortzi ginen daude, astigarra garna ni handoan lazartzi muruntan. Bai, egitikoan, zenbat zagarrotu gutxi gara bera, lalogei bat egon dira? Inguru zan zagarrotu bat, zagardu iten dutenak, bezala zagoski egia eta asko dago, zagardu iten dutenak, lagara izatzen dira, eta gehienak, inguru gehiatu diren kakien marira. Horrelatik, nahiko... Bai, zaztik minutu guntuntan. Kopuru egarria da, dena den paseoan ibiltzeko aukera aparta eta, Pero, zagardo ino esan du museo bat, ez dakiz ez, nik uste dut, zagardua gaur ikuan bezala, biardula nik museo nik esango, zagardo etxe bat. Beino, ez du behatu bihar garairateko antzineko lan itxezan gauza bakara gorretan, nik uste dut zagardo etxe gaur biardula izan oso zabalagua, bai atzeko zea eakutsiz, eta urra bidatzen ingun estudioa zogunak inez, da gero horre nik uste momentu akozuna gataula, ondo ike baldima imen inguruntan, Hernani astiarri inguruntan biharko lotu izan, ike baldima ondo, kultura aldetik gaur daukan txilida inguru etortzea jendio, eta dana pixka bat launduz, gauz asko da kestaula eakusteko. Ikuskoan zagarduan nola dan, nola ike dan, gaurra dira zer dagoen, hor, zagardo zaldiak, administrazioa, endumakian alaituko duan ustedet, eta espero dut hori ondo ikia. Ikia nien izan zala pixka bat guri emango dugun Gipuzkoa eta zagardo emango dugun imagen bat. Dudarik ez da, zagardoa Gipuzkoarekin erlazionatzen den edari bat izan da ere, diru asko mugitzen duen negozio edo produktu bat dela, legia, gara honetan, Euskarria apirila bitartenetan, diru asko mugitzen duen zagardotegin inguruan, eta erakarpen turistiko bat erizako egin. Diru honek aparte, Gipuzkoako zagardua gaur danien izaitira, Espainian izaitira, eta izaitira aparte, nik uste dut, erai badala, geotak gehiago zabaltzen jundaren, leheno, garai batian, arreztatu guztiakin, ez dut, zara kritikatu nahi, nio Asturianuak, soinu endugu bazakaten, zinpentsatu gineoke, oindala mara mogoztute, baizu Barcelona, Marida, Valentia, Zaragoza zagardua Gipuzkoak gotia, eta gaur, aipeño askoze gehiago zabaldu geha, hor lan bat inda, eta gaur, zagardo tegiak, zagardua konsumitzeko zagardo tigen izenakin, leku guztietan asko zabaltzen nahi da. Da horrek zerbait izan nahi du.
eta Gipuzkoa askutzekia zagardu horrenien. Ez da txarra hori, duerik ez da, tamar olatu diren garaiak egin manual, garai batean Sagardoa enbotibatu ere, ezan enbotibatzen. Hori goza berria, bai, berria, ondala berrita bat diguz. Josen dira izaten du, ni guatzen eiz, erraniko jende zaharrak, izaten zu, Sagardo toki, hori nazala, erraniko eritako torrea hilo, eta handikan ikusten zian, erritan jentzala Sagardo honak. Handikan ikusten da, josen dira izaten da, Eusko Bil, Andoa, Ingurnita, Astigarra, Hernani, hori hartu, eta hori dira, nire itxiako hori dira lekuit, jente izan du, itxasoko brisak eta horrek lehitina da. Baina, hori izaten zuten, erraniko torrea, erraniko lizeko torrea hilo, eta hori izaten zara lekuit eukina, Sagardo ditu. Eta gero gaina ere, lepetzen da kauzta da, lengo zaharrak esaten zuten, errani, nigo atzen naiz, erranik aldaketa handik egin ditu. Gu erraniko, erritikan kanpo ditzegina, kanpo, portales kanpo ditzegina, erritikan kanpo. Eta orduan, handikan, gabitzen ziren, sagaztik, baina leku guztia zon sagaztik, eta esaten zuten, erranitik alazartea, erranitik alaztia, erranitik erukita, sagar bat utzita beste gainen. Dena zan sagaztik, eta nik bidatzen dut gauzpa bat, oain sagardua egiten da lehen baino gehiago. Baina sagaztik lehen baino askotzi gutxiago daude. Zerratikan, hoi konprenditzu gara, zerratikan, oain daude, erri dena dia industriala eta orduan badakizu, o sagazti bat jarri, o apabeli dut egin, diferentzian, azerantzian bila dago, ez? Baina, nina egiten dut hoi, sagar aldaketak lehenko aldian gutxi egiten direla. Eta lehen, basare bagoitza zautan bere sasti, bere bidu sasti eta sasti hartan bazartan, geltza, besteak esanea, besteak txalaka, eta orduan, hango sagarrekin jotzen zuten eta atertzen zan sagardua. Eta guain, dago, nabarmen dago diferentzia handik dagoela lehen gotik agonuntza hortan. Oain da, gau beha, oain da, dara profesional, eta baina afizen batu, gogu ez zutena sagardua, eta semata sagardo bio, eta orduan da arrotu gehiago. Nura baino gaioio, sagardo zailo gogu ez zailo falta, eta sagardo txiki gana gidean, bebe emate guztia jartzen du, baino gai. Baina gainera diferentzia, bueno, lehenek esaten da sagarra genien, nekazaritzak asko kandiatu gana. Nekazaritzane, garai batioan zan, nik izaltu dut, ni bazarritara izan du nahi. Hau nik zerbait ezatzen dugu, bazarri bezala, bazarretara izatu zen, bai esmina, bai berdura, bai zagardua, bai dana. Gaur nekazaritza buelta mili mandu, o dedikatzea ganaua bakarra, o lorea bakarra, o berdurea bakarra. Orduan, zerratatzea zagaztik aldatzeko, ikaragarriko karnopila ditu, eta hori gaur geotako saliagua dago. Horrek estu zen nahi, Gipuzkoan, azkeneko 15 urtean indan zagar aldatzeko esfortzua hor dago. Administrazioa, diputazio laguntzakin, urtero, tatuk behar emegoitu dei, urtero 10.000 landara aldatzen dira. Daun, estadistika ina dagoenakin, uste dugu marxontan, beste irula urtero aldatzen baldima, gaur, Gipuzkoan, konsumitzen zagardu entzako, zagar aldatua dagoela. Ez taletu usten azter aldatu arrairetan, arrani aldaketan, normala da hoi. Beste leku atzu bat daude, beste aldaketa batzuk egiten egian. Orduan, estadistikak hor daude, eta zagarran ganien lan handi egin da, bai zagarran berezitasun hori, handi bat egin da, segumentu handi batekin, eta gara batien zaudaren, iruitamar, olaro izar mozta zauden aldatzen ziona, eta gaur, zagarro le guztin bai denakin, amagoz, toamazei zagartzoaz eta txamotetan gaude aldatzen. Zergatik ina hori? Zagar danak ez dialako honak. Gaur, aldatzen egionak, jo ustez, sistema segimentu batzen da, analitikamente, aldatzen egia zagardua gaur. Eatean, zagardo klasientzako guztokuak. Zere, karo, konsumidorien guztuko eta miozeniko, ez da? Konsumidoriak beti ez ditu guztigualak. Ointela barro dutero konsumidoriak eta gaurkon konsumidoriak diferentzia dira. Gara jartan, eatezuten zardua, gizazen bakara. Eta gaur, zorionez, emakumean zagarroten jartartzen. Guztitzen ezkeo, zagarro de gorra kundal, gaztieke konsumitzik egu, hori beste zardo kolatzean nahi dute. Memon ez da de akordengo, izazune batek ean zagardua pixka bat, edadeko batek, eta pixka bat atarrakin, bazainuke kopakin dutua dagoenat, emakume batek egatia, azte guztien guztien katzi ezarrea testunak, beste zagardua biardo, zagardo zua bat, zina bat, kolore politikua, zagardo bat beste tipua biardo.
Orduan, emakumea zagarroten zartzen utzi zanezkeo, eta hori beste tema badago, garai baten izan ezak emakumea zagarroten, zori honez utzigin mundu meseretako, eta gaur beste zagardo nota bat ikenda. Hori da, pixka bat, sozialmente, konsumidoriak ez ganatu du, maioriak eskatzen nahi dalako. Hori da, pixka bat, aurrera jumbi behar deguna. Bai, dudarik eta horrez, pixkat, sobizatu egin denean, edo egin zenean, horrek eragin duela, merkatua, Merkatuak zabaldu. berari potentzialak, zabaltzea ikaragarri, eta beraz, horrek zaundura ekarri duela. Baina hor badaude, Antonio zuk ipotituzu prozesu batzuk, ez? Zagarrotegi pribatu txubera bera izatetik, atiak ireki eta, bueno, mundu guztiak dira. Emakumeak ez, emakumeak bai, zagardoa apur bat, sobizatu zemat aldaketa, ez zimanon, eta gogorrak. Nik guain egin goz errez eta meztara abogado del diablo, José Antonio egin. José esan du aldaketak eta hola, hemen barakizu, José Antonio da profesionala, nire aficionatua, eta beki hortan gogoa bizan dutena. Dena iziko gana. Basaritarrak ez daude konforme, oik organtzioten dirua kilo zaharren atigan. Adibidez, noski, oik esaten dut, guztentako esatuko zidea sastik eta hola zerratik apitxik dute batu apaintzen eta. Hor dago, abogado del diablo, hori zuzen nahi zeko lan esatika. Ondo ordain duizkeo, zagarra, haitik nupeke aldatu, dira, baina hor dago, nik eta git, ozen bat, nik badakit, kilo zarrekin, joan kilo zarrekin, gutxotak, koma zarra batarakoan. Zazio gainean, nik entzuntetena bakarrikan, Eta gero beste gauza bat, oango zagardua, gure atunak, dauden ekutikan, osteak sospertu baliak, izan guteke hitzo bakarrikan, hitzik. Hau ez da zagardua, hau emakume zagardua, izan guteke, baina ziur nago, zagarduak indu, alderantzi handi gure demotikan, oan dian, zarko zen esan dunak, gumentzio da, handekiak jaten duten. Da hori, Imanol. Gauza guztietan, zientzian hori duak, lego proletariak guai duak, zientzian hori duak, lego juristak guai duak, lego jugak eta pendego, lego jugak eta guai bezetak guai duak, baina, nik, oango zaharduan, lego zaharduan, entendu, kaltu gutxikego, egiten, zahardua erreziatzen detzuna, eta gaina zaharduak, ez dut gauzan dira, zardua bigetetu kolore hona, txipat tapikin bat, guzko hona, eta teateko gu ematen duna, zardua dira, beren, genduak eta oinduak edo, Markatu baino aurreneko lehunukena da, pista bat jakazar osalian izen, honek esan duen prezio genian, gauzpatu bat edatu garbi gertzeko. Nik uste ez, azteko gaur, zagarraken itzen prezioa, ez dagoela konparatek, garodatien itxezan formatin. Nik izautuet, oindala izan barrote, zaten idarro eta pasegan eskizarro mundun, zagarro zalien jartzen prezioa eta basarritara garekin konformatu zen. Dan gaur, lehen ozen detena, egunizun ezen aidan bezala, Sofia egunizatu dira, basarritara ere bai, zagarro zalien ere bai, eta damak izkiu, moz bat urte, zagarduen prezio diken, eta ez zuen problemik izan du, sindikatua gezoitze dira, enba, ene, da frutel, da gainetik ezoitze da administrazioa, bezoitze gara zagarro zalien komisioa, eta nire magezit, amogostu zegoen dugu zagarro prezioa makien, eta guen dike, da urte bat izan ez teuna problemi prezioa jartzen. Orduan, nire ez izango asko baniko gutxi honi. Azken makien arrelak ezula gauzak eta ondo arrelauta. Orduan, uste dut, zagarro prezioa darroietik izango dala. Beste gozta da, nire patzula dala, ez dala batuko dugu. Arrelatzea prezioa uste dut. Eta nik izautu nuen, zagarro zalie prezioa eta bazaretara egitik izatea. Eta evoluzioak haundila junda hor. Buena. Ari gara beraz, zagarro duntari, zagarrotegin inguruan hitz egiten, eta oraindik ere, noski normala da, edariari buruz hitz egin dugu, zagarroari buruz, baina zagarroak zer behar du bere alboan lagun bezala, akompainante bezala, barrura zabelina eramateko. Zein jaki, zein elementu edo ingrediente behar ditugu zagardoaren alboan? Bueno, nik uste dut zagardua jan guztekin ondo zartzen dela. Zonden leheno pizka bat freskatzeko erai bat alazko laskoitea. Da, zagarratoetan ikeda ritual bezala bai zagarduekin da bai zanakin.
nik uste dut jana dana gartzen dira, baina zagarroten pixka bat iten da hori, nola, dastaketa bat ikia jutzezean nien, zagardo eratea jutzezean, jartzen dira jan batzuk pixka bat falta gutxia, hori nola dan, sozialmente itetan zea bat, hori dena gundo ditu, ez hortik aparte zagardoekin nien zin jan juna izke, Bastu da daude, lezki opinio otexia zumilazio dut, nire nire zin juna izke. Gaur egun adibidez, zuenean, zerlaian zer izaten dugu, zagarduan eoziten nahi dugu, gero tortu egiten da, bakailo ziparrak egiten da, zinezalago, bai insorrak, bai zagarduzia jartzen dugu, membrillo, zagarduzia, mendatako zagarrak egina, etxe bat, zurruien zagarla, no badago iten duna, bai, orain urte gutxean, bai, urte bete, oso nite dute gainez, mutu gazte bat zurian, bertako zagarrak egiten dute, ikusi da, mertzago nola zabaldu diren, Nago, tolosako fejako, zigarren duda, ditzaio nahi, pixka bat sekua bezala, pixka bat eateko gogu emateko. Nago, gazta, edizan egia zauko gazta. Hau da dagoena, hau jendiak ontzat hartu daka, ez dut uste hortik pixka bat zagardo giria eukitzeko ataier genuten zagarroteiten. Beste gozpada, zagardua zazteuten azago zineria genuzan etena, baina zagardo egiten ezietan pixka bat rituak konservatu ditu, zutik gotia bezala, teiranak. Zeren, ideia horiek dira pixkoak erakarpen hori sortzen dutenak, jendea bertrabizan agazilako zer jango duen, zer edango duen eta nola gongo den. Hori da pixkat berezitasun da. Eta hor segitu behar da, hor segitu behar da. Gondia izan bezala gauzak evoluzionatzen, nire badaude goz patzu pixkat, arritu behar du behar dut. Eta nik uste dut, jendia konbentzitu da dola, bai juteana, area, zagaude eta juteana, zagartu eta jatea, zagartu saliak uste garbi da kaudea. Hemen, Josantenean izaten du izta bat, lehen ere izan izela, abogado enviado, Ritua da, den bateko oituera zarrak ritua da, baina hau ritua da, oindala, ointan urtetik ritu hori. Agia eta bakalio jatzen, bai, desberdin, eta gero gaina, adibidez, zagarduak, zagarrotegia lehen, juten ziren. Hemen dago nabarmen digauz, Josanten gaztia eta nik zarra nahiz, Josanten gaita bera iteiten, bere irupena iteiten maten, eta nire diek. Zagardua, denboatian juten ziren, jendia juteta zagardua probatzea, sozialetako, eta orduan, eta zirenean, zagardua salten mediziko klientiek, ziren sozialeria. Ordua juteta sozialetako jendiarea, eta probatzen kupelak, eta bendikan dietut, 10.000 botella, o 6.000 botella, o 2.000 botella, o 4.000 botella, okupela osua. Orduan zipentzak beste erabateko gutuerak, da formatu eta hau netzako. Eta orduan, ezan, ordu biosik azidea, nahi zutezan, zunkutentzea, sarrotei batea, polare, da polare. Sarruak egiten duna da polare, eta sarrua saltzen duna da zagarroteia da, zagarroteia. Baina polare, nabarmen dago polare, zagarroteia. Pelikula merke egiten. Pelikula merke eta egazkin, hola jatzen duzute, polare zagarroteia. Zagarrotean, este bat, zagarroteia. Zugakarrik esan zugartzen ez, nik bizten dut, erran zagarroteia geunetan, polare zagarroteia. Bai, ez? Eta giztu zezan egin nore. Segundu, tolare, bai, zuzetan tolare, eta zagarroteia bai, zuzetan tolare da, zagarroteia etuten bandetu eta zagarroteia zagarroteia saltzen bandetu. Eta, orduan, ziren, otzuera desberdina ziren. Oain egitu daula, aragia jatia, eta topia jatia, eta jana galaztia, eta oitenak oain egitu dira. Lehen, bagoitzak utzaren kasula bat egin, eta han plazikun sardua, eta horrean duiten zuen, o zuten horreintzen, eta askotan ere probatzea zuten ziren, gehinetan zuten horreintzen. Eta horretzen zuten botetea prola zuten zen. Bueno, jana galaztia bez, hori badagoetzia, jana kartzer muztu duten egin, zapukutik jana zakuatien, zapiko pizkaba minimo genuke batzu egigoen, badaude zaroteak, karren eduna ezartze badautena, eta pizkaba zeatu dira. Eta gero, garai batetik unea kandiatu da, bai kandiatu da, orduan, aragila jateko bez, tenin izkutan leku askotan zen aragila jatia, zonbate jatia zakaton, nola zago, sozialmente, zu situazio zan. Nik ikusi, bakailo puzka batek adetu da, jatezan zergatu, beste gauz espeziago lako. Orduan gauz kamioetin da. Zumatzuk da, txuleta jaten aziela zarotetan, basoitan barrote, izan mogoztukte, zehati, badana kamioetin dikuarako. Horatik da, nik uste tordule izan bazan, igual jango zara. Iguarik ez da, dena den itxaroten txuz, zarete, zagardotegien bizirauten ari begira, bai ez da, batetik anari ginen zagardoaren etxea
edo ere beharrean gaudela. Alaituko da. Bai, gani uste eta ikian eunian ia gana zengo dela, obia da, lasaixo ikia, eta ondo ikia, ez ikia, indiar dut, eta edo azken matien arek zagarro imagen eman bihar du. Eta hori ondo mateko, indiar da, maionesei, gauza ondo planteatu, lazalezain, da ikianien ondoin imagen bat ondo mateko. Eta gero, zagarduak, nik uste etorkizun, ondile dakala, da nik zagarrote izan nik uste iskat milionekin, dago milionekin, da zagardua duen etorkizunekin aurrea goiak inetzeko zera dela. Pizka demonen dolako hartu, pizka kritikatzen dutela, gara unatek orduan guak, baina zagarroteetan kamu gondegin badia, majoria positibo izan duak. Ni kritikatu egiten, ni izan ditut, nire kastirengoako goitu erak, eta nire nengo zahardo egitzailen goitu erak, eta bain goitu erak. Denbua kamio zizieria. Gara bat indarra ditut, horrez etortzezien ez errezko dago. Eta gaur etortzezien autobusian, duzalitian, daletako, honeako, baina kauza ganatu dira, bai. Zantzako leztizaten. Gero gaina beste kosta bat, adibidez, lehen jendeak geltzki izan, oain, osondore bizi, batzuk bai baina bestatu ez, hemen jarramen dago, batzuk oso ondo bizi eta bestatu ez gara oso ondo bizi, ez diala oso ondo bizi, ez dago lehenko alderantzia ondi ere, lehenko oindala oitamar urte, jendia askotzen diru gehiago manekatzen zuen, oain baino zerratik, lan egiten zulako, ordu gehiago sartzen zilako, ordutako, eta oain berriz, oain jendia sortzi ordu, ondi dibitek, sortzi ordu gara ikia, baina orduan ere dirua manekatzen zen, eta oain baino gehiago keso gaina. Oain euro egin gaina, gaina dabil, urabiltza, eta gigu batzea jun, aurrea jun. Baina euro egin bai, eginament, nik aldetzen izan ez, likiropena eta torkizuna baduela, eta pixka bat jendeak gerturatu nahi zinez gero zagardo tegietara zer egin bardu. Alegia, jun eta zer jarrera hartu bardu zagarroten latean. Horretiko, zagarrote bat egun bakuteko albadu behintzat aurrez aurretik deitu eta leku hartu. Zergatik, leku hartu badu, hanukiko du be maia, be zea guztik, eta bueno, ordua eta dana pixka bat horrenetzeko. Eta ondoren nien, nik ezango nioke. Zagarrote jakutea nahi, aldez aurretik albadu beste alkoholazko eran behakuteko, albadu behintzat. Da, gero, han pixka bat zagardu entzako bizkatu izala gogo pixka bat. Zagarro zaligatik digitzen du nien, aurruni bilutzik izate du jendia zagarro entzako goguak inokia. Bada, jane matia, uneman, ez egitea dino. Pixka bat zagarro zalien ilusidu editatea jendia zagarro daten ikustia eta pixka bat aten ziotia zia. Gero, batzu hartzeko gara jene pixka bat ala batzu ondo, zati hor badaude forma batzuk hartzeko, pixka bat kostumere batzuk, gutxi hartzala eta mantzea hartzala. Gero, giro maten zizala, pixka bat zagarrotei bakutzetan dauden kostumeriak arrastatatzen. Eta hor, segitze baldima, zagarro zale egategoa kontentu, juten dena egategoa kontentu, eta gero azken matiran hor, egon gola, perfilo gora beroi, perfilo gora berade norbeak, konsumiduriak, gaur momentu untan, segun zezarrotegiak zer prezio dauten, dira pixka bat ateadian, bai egunkarietan da lanietan, hor dago, bai zuek errabilutan dindan lana, zer prezio kobratzen hori kuteako jabadakite. Eta gero, ez daukate, ez zun estoperik, deitze duten nioen aldetzeko, etxi hortan, gutxi gora berazak kostatzea zaila, orduan, euroako gingo gora bera izango diote. Orduan, eskopitala, kustuna jungoan lekua, ondo pasatzala. Ez importante izateke ez, Jose Antonio, jendeak jakitea zagardua ondo nola dan behar den, ez? Hori delako momentu importantea. Nola hartu basoa, nola utzi eroso zagardua, eta gutxita maiz. Gutxita maiz, eta hori gabien gau guztien iztimatuko du beko kutzak, zatek egon du gehiago, eta pazintatuko zailo. Hori ja pixka bat, hori ja zehartu erako, eta gero zagarro ditarrazko biltzen jendi horrek, ikusten askotan mondak handi izate du, ez dakina juten jendi horri, pixka bat ukusten da, gero, beideotegia. Hor, pixka bat dago, aztion azkena da pixka bat diferentzia zergatikan, azken azkenean kanpotik enda eskototzea, eta ezin iztu inguruntan dauden agroturismo guztik, leku iteotegia azken azkenetan, bai Zaragoza, Valentzi, Barcelonako asko da bilduntzak, nolako lekutakua, zagarduen inguru etorren ez dut azken azkenean, oik, aurreneko alaitze dienean pixka bat gingo bezalotegi ez da zartarnen, nola da, hor dago zagarro zalia, gutxineko estik ez jo minimo batzuk emateko, uarek guztu ateatan da berrezea bueltatzeko gogu egin gehatzeko.
Bueno, eta zagardoa nola sortu behar da basoan, lehen da bizien esaten, mazalia jota pixka bat, bizkin egin mazalia jota pixka bat, txinpartoi pixka bizitu azteko, ondo hauste baldin badu, behateko gara jene, zagardu hori duna da, zagarran guztua, usaila bintzare eta hori bat hartzeko zurrea eta hola egian da. Era bat atzerata izatea. Hori erogan ere mantentzen manduzu zuek, Imanol, zuen zagardotegiko bidea jetan. Osan tenuen zen du, zagardu egin gerda. Eaten dan zagardua, hartzen da zagardua, gutxi hartu, basua, eta ugagera bukatu. Zerretien, gero uste balin edo zugua, gero bigarren etara egiten duzu eta arrun desberdina zagardua. Zagardu egin gerda, ipurri ikun bat hartu, uga bukatu, eta urruguan ere, maizo hartu, baina gutxi hartu. Zeratikan, bigarrengo aldiz jaten duzu basu bat atikan, josetezen da usaila un, txipartakun, eta arrun desberdin egitzen. Ez gana, josentu Bai. Bueno, marretaz ari gara hitz egiten, zagardoaren fenomen honetaz, uste duzute mantenduko dela, aldaketa batzuk izan direla, azkenengo, amarkaretatik onutza, baina, oraindik ere hor lanean bazabiltzatela, zagardo zale, zagardo gile, eta makina bat jende hau bultzatzeko. Ikusatik beste edozer arrozpiltzilik geratzeteko egun, edo zuet azkenengo ditzen bat gogoratu nahi batu dizuten. Nik aurreneko izango nuke zagarduak eman du mesela evoluzioa ez dela zagardozaria bakarrin zea, dana egon duela zagarduen inguruan, bai azita radiote gora drogen bezala igiana, bai egunkariak, bai bertako jendia de pixka bat zagarduan bultza eman du, orduan ingonuken ara zagardua izaututzen ez egone, etorrien nahi dana izunatu, ezkarrik askoman, da aurrea bida, aber danonazte eukitze dugu zagardu hau altu duntan. Zergatik gane, mundutan pasatzen genien zagardu ezaltzea, egon dela hori uste inurrezen izautzen den usan duten ezela, eta gaur pixka bat atzen dizitze dizutek, da daude entzuteko dugu batin, horrek ezen nahi du zerbaiten lan indala. Da, oan bertane, Bartzelonan dago alimentariako zeri bat osona, gipuzkoatik gure zagarrozaren batzuk, espositoria jartzea zagardua, orduan lan bat iten egira, baina esan dutena, danan laguntzakin. Nizet, oango zagardoan furidu honekin egin behar dutetela, ogindia dala, ogindia behar aprobetsatu jartzeko rutas turistikaz. Adibidez, lehen esan du, txikida leku, gero erraniko kaskua, erraniko eliza, ziarrako kaskua, unitako kaskua. Eta han ingurun dauden demoteko, eta horkoi indeite, propaganda dutela. Adibidez, engetaia vende el mejor de su, errani naktigarra ingurnieta, pues, sabe la mejor zidra. Eta orduan, hoi denak bat beste lotu, kateatu, gauzi denak kanpoko Madriko jendiai, o Barcelonako jendiai, o Aztiozko jendiai, eta horreta, deneziko izango ditu txikia lekua, baina, gero, Eduardi joaitu baskatzea, xerak janea, joaitu baskatzea, utzuarnea, joaitu baskatzea, eusin dekuta. Eta gero agartzaldian, atarreko bultan, joaitu erraniko kasko ikustea, o azterro kasko ikustea, erraniko horreta ikustea, erraniko kare zubol ikustea, horako gozpat, eta gero ingo larien loin, o beste den pajea, dian. Egin beharrekoak, diputazioarekin hitz egiteko agurerik baldin badakagu, komentatuko diegu ere beraiei rutas turistikaz hauek egiteko aukerik baute dagoen. Bukatu horretik azkenengo gozatxo bat, hor adibidez, zuk besu gaitatu duzu goteria eta txakolinak badaka hor bere labela zango nik edo bere zigilu hori zagardoak, lanean, azteko badago movimentu bat horren genien, Ostakit diagunezan labela o denoziozen edike kalidad o zarbaiken o sonda berezituaten zagarrana aigea da nien lehenezen ezena gauza eskuten egia eta oide bilien dago. Orduan momentu untan eman dian pausuak izango dira ez dizaren gabek ikutzea zetiko administrazioan isku dago gauza asko eta gero administrazioa inen naiz erabaki eta hartu Bruselasen erabaki dian da hoi. Orduan, hiru lau bat uste uzin dezko berrien, gaino nahiera. Zergatik txakoliniak genu ezekuak izan handi bat hartu du, zagardoa izan eba dauka, baina honi faltadu alako buztazoak. Baina honi, nik uste dut, labela o denuezu zeneike kalida honen desunetan, ez du nabiak izan bakarrakarrik izan handi bat egiteko baizik. Horrek, kalia dira babestu behar dut zorte, hor dago lan eskundiara.
Orduan, olako bat zerbait jartza baldima, eta bide aldetik, inor egiten egera gon, baina aurreari da horrek ezikumentu mazu gorra ditu, bueno, hori ateatzeako pixka bat asko estudiatu behar dugu, ari eta estudiatzen, lanien hau da, eta esatizut, zen ugarrik ez da, zarbait ez dizu izago, zoizan izango duen izango lan, edo zagardo neneako 3 urte barru, ondo bagea alkusiko dezu. Hala izango dira, onderako izango delako. Onderako eta hori ere, Imanon, aldaketa izango litzeteke, Niri esan duna. Baina, niri izango ere kofraia izia arraiotatzen nahi konosti ikitzea, kofraia gainean esperote egiten da. Orduan, nahi dena jazi, zahar behintzarien laguntzakin, kofraia egiten ditu, dituzta guzti bat olatzen ditu. Bat kapitulua eta bestia zagarran eguna. Orduan, martxoan amazazpin, koratzaigu zazpigaren kapitulua. Eta orduan, Donostiako jendiei, edo rendimen inguruko jendiei, konbietzen du, ikustea, kapitulu nola izaten da. Non izango da hori? Hori izaten da ernanin, ez da gabiziko amarretan, etortzen dira, Euskal Herriko korrari gehienak, orduan, desfilat egiten dugu, bandakin, eta gauzekin, eta gero egiten ditu, hori esko kofradeak, zein du, eta behi bere opai dinuetepan, eta lako festa izaten da, eta gero, noski, nolakoan sarduan kofradikua, orduan, duten dira sarduti batea, han ospatzen dugu, egorriko baskarriak, hori, zazpigaren kapitulua, zagardoaren eguna, non? Izaten da, urrian, azarian, iruaren ikantian. Orduan, ikartzen ditugu, sarduntzaia ikartzen dute denen sagardua, duten noguena, oso nahi izaten dira, ez da hemen aurrian dagoelako, eta orduan, gu prozes pintxo batzuk eta hola, eta gero jartzen ditugu, egun dagoen mota sagar, eta gero den bateko ditzen txantzarrenak, positibo da dezala, eta holako, eta gero jartzen dugu, barkezke, izaz, zarrotikoa, jotzen du sagardua eta zitarra egateko, eta erek ematen du, izaten da bitxo dena peste. Babitara da, bi itzordu bentzat, ja denik, ipinitak, erraniko, tolare kofradiatik, Imanon Larretxe askorik asko gurekin izatagatik, horren arte? Horren arte, Eta horretarako noski, zagardo zalen eta zagardo bilen beharra, Jose Antonio Gainzerain, zelaia zagarrote ditik, eskerrik asko gure gurekin izateagatik. Eta zui eskerrik asko, eta behar, olaz ez egitzen dugun, dagun azien aurren azeko, eskerrik asko. Zagardoaren onderako izan da dira. Bai, izan dira, Hori ere, eskerrak herri erratiko entzule zaretu nahi, gurekin minutu hauek konpartitzeagatik, gaur zagardo gintza, zagardoak, zagardo regiotak, kolareri buruz, eta zuentzilean, zagardo gintzak eta zagardo tegiek esplikatzen duten fenomeno sozial hori buruz hitz egin dizuen. Eskerrak, euskaitasun teren izenean, herri erratuaren izenean eta urko audiozalaren izenean. Urren arte.